Bueno, hasten gea teoriakin, ez? Hasieran, osasun arloko teoria bihotz geldialdian inguruan ematen da, gero hanek ematen du pediatrian bere berezitasunak eta zein dian, ondoren suhiltzaileak ematen dute beraien teoriako zatila esango genuke, eta gero udaltzainak, eta gero ja... Eta gero ja praktikara jotze dugu, ez? Gutxi gora bera saiatzea zati teorikoa ordu betekoa, ordu terdi asko jota izaten, batez ere gero denbora gelditzeko zati praktikoako, eta zati praktikoan ite dituguna da hiru eremu ezberdin banatu, jendia hiru eremutan banatu eta rotatzen jun, ez? Eta hor pixkat iten dutena da, alde batetik bihotz biriketako masajia ematen ikasi, beste aldetik desfibriladore bat nola den eta erabiltzen ikasi, eta azkenekoz, sute kasutan eta inberdien gauzak dauden materialak eta erabiltzen ikasi. Pixkat horiek dira, eta hori ere beste ordu terdi edo olako zeo zer.